Bueno, bai, egisa da, ja 7 urte gabiltza kalean, bero, hotz, eurixa, eguzkiak eta dana, ez? Bueno, uste dut oso garrantzitsua izan dira 7 urte hauek, eta garbi dagoela gu plazan jarraituko dugun, gure helburuan lortu arte. Eta hori momentuan helburua da, Nafarroan lortu duten bezala, salario minimo interprofesional esaten duguna, hortarako sartu dugu proposamen bat Gasteizko gobernuan, eta hori onartuta dago paralde bater esaten duguna, ez? Falta da baldintzak bat, dala 10.000 sinadura jasotzeak. Eta hortaz, hasiko gara ja, Euskal Herri mailan datorren astean, herri batzuetan hasiko dira gaur bertan, baina gu zelan dakagu datorren astean bai manifestazioak eta Baskari Popularrak, orduan hasiko gara, eta helburua da Eibarren 1.850 sinadura jasotzea. Uste dugu hori posible dela. Garbi dakaguk helburuak oztorik lortu arte jarraituko dugu kalean. Alde batetik manifestazioak, komarkalak izango dela, irtengo da hemendik Unzagatik goizeko 12etan, eta gero joango gara San Agustineraino eta berriro Unzagara. Osa, motza izango dela, baina manifestazioa ez dela bakarri pensionistana. Eta borroka bez. Azken fina, gu batzu bintzat pensioak badakagu. Historia da, los que vienen, gaztiak eta ez bada borrokatzen oain, etorkizunak ez. Eta gero, amaitzu ondoren, dano errebalera, baskaltzera. Baskaria izango da politxa, 15 euro gaitzik, paella okeliakin, ensalada mixta aurretik, kafeak, postre, pastak eta edariak. Eta gero kantuan eta dantza. Gainera kalefazioa Kalefazioa eta guzti.